Zietarako eta gaur faktorian gonbidatu Mertxe Aizpurua EH Bilduren bozeramalea Espainiako Diputatuen Kongresuan, Aizpurua andrea. Egunon, ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Bai, oso ongi. Donostiako gure estudioan zaude. Eguerdian amaituko da Diputatuen Kongresuan osoko zuzenketak, datorren urteko aurrekontuei osoko zuzenketak aurkezteko epea ondorioztatu behar, han horretarako lanik ez duzuela izango. Ez horretarako ez. Esan genuen ez genuela asmorik aurkezteko osoko emendakinik. Horrek ez du esan nahi, noski, hemen txeke zuririk ematen dugunik eta ikusi beharko da, negoziaketetan gaude, prinsipioz martxa honian doaz, eta ikusiko dugu, dana lotu arte, zinezkoa da jakitea noraino iristen garen akordio horretan, baina, bueno, prinsipioz ondo doaz, eta hori esandakoa naiz eta guke osoko emendakinik zaurkeztu, horrek ez du esan nahi, erreixa izango duenik gobernuak eta ezeren truke emango dugunik, ez guke gure planteamentuak egingo ditugu eta nolabait esateko gobernuak irabazin beharko du. Dagoeneko konpromisoren bat lortu duzue edo lortzeko bide honetik doazela ze esparrutan esango zenuke? Bueno, bide honetik doala, esango nuke momentu honetan, eta oraindik dana ez dugu lotu eta dana lotu arte, ez dakizu noraino lotuta dagoen akordio osoa, ez beraz, gu jarraituko dugu eta esan bezala, ondo dijoaz, edo behintzat, bueno, badago harreman hori, feedback hori, gobernu eta gure urtean, baino ikusi arte ni ez noa esatera lortuta dagoela ez herremen, ez? Orduan, gure botoak irabazin beharko ditu, oraindik astea geratzen dira negoziaketarako, eta bueno, gure aldetik ez dago txeke zuririk eta printzipioz mai gainean jarri ditugun gaiak, dira joan den urtean egin genuen bezala, eta gure jardunaldi osoan egiten ari garen bezala, eskubidei lotutako hainbat gai, ez? Personei eta gizartearen lan multzo handiei eragiten dien eskubideak hoietan gaude orain eta gero ondoren hoiek lotu ondoren etorriko dira beste partida ekonomikoak ja prestatuta ditugunak, ba, gure lurraldeen eta gure jendearen mesedetarako, ez euskaldunen mesedetarako izan. Negoziazio hauetan lan erreformaren derogazioa bertan bera uztea mai gainean dago. Beti jartzen dugu mai gainean. Jakitun izan arren hori beste bide batetik doala, baino uste dugu ardura badela gurea eta horrela esplizitatu dugu denbora guztian, eta lan erreforma hori lehenbailehen bertan bera geratu behar dela, ez? Kontua da, 2020ko maiatzean ere, lortu zenutela akordioa PSOE-rekin eta Unidas Podemosekin hori bertan bera uzteko, eta oraindik ez dela bete. Zer eramaten zaitue pentsaraztera orain beteko dela? Bueno, bete beharra hor dauka, ze Europak eskatzen dion zerbait da, eta egin behar duen zerbait da. Eta nik uste ja denbora gehiago ezin duela ibili luzatzen epea, ez? Eta nik esango nuke joan den astean izan diren gobernuaren arteko tirabirak horren erantzuna dela gainera, ez? Ja, epeak bukatzea daudenean ja, ekintzak hartu behar dilera eta benetan gauzatu behar denean, orduan hasi direla ateratzen horrelako ezadostasunak, ze orain arte hainbat gauzetan ja akordioa bazegoen mai sozial horretan, ez, sindikatuekin eta patronalarekin lortutako hainbat akordio bazirudien bide honetik zihoaztela ultraaktibidadea eta hainbat gauza, eta badirudi orain momentu klabe honetan atzera egin dutela, ez, zenbait arlotan. Eta kezkatzen zaitu, orain arte Yolanda Díezek eraman duenean negoziazio horretan gidaritza, orain Sánchezek eta Calviñok protagonismo gehiago hartuta, lan erreforma bertan bera uste hori apur bat biguntzea, udurarrotzea? Bueno, Calviño sartzen den guztietan egia esan gauzak leundu ordez ez dakit zer egiten dian, ez? Baino hobera ez dira juten, ez? Beste ez da inolako sekreturik, beste ikuspegi baduela Calviño andereak. Nik uste dut ezin dela leundu orain arte hartutako akordioa edo bidea, ze azkenian gauza bada mai sozial horretan
zer erabakitzen den, baina gero kongresura joan beharko du, eta kongresuan etzaio nolabaiteko pase bat emango lan erreforma, gauzak soluzionatzen ez dituen lan erreforma bati. Ultraaktibitatea eta sektoretako hitzarmenak lehen ez da, hoie dira ezinbesteko baldintzak. Ba, bai, hoie dira bi baldintzak, nik esango nuke, direla, bolo-bolo ari direnak orain eta indarra hartu dutenak, ze urgentenak direlako, beste gauza batzuk ere badaude, baino hoiek premiazkoak dira, eta komentatu zuten ez, behintzat nolabaiteko akordio maila bat bazuten, lortuta. EAJ-ak ez du baztertu osoko zuzenketa, gaur ordubiak arteko epea dago hortarako, pentsatu behar da negoziazioa zuekin hobeto doala, gobernuaren posizioak eta zuenak gertuago daudela, edo EAJ-aren exigentzia maila handiagoa dela? Ez, inolaz ere ez, exigentzia maila handiagoa, ez nik uste, beraiek EAJ-ak bere agenda daukala, guk gurea dugu eta desberdina da, eta ikusten da, gainera desberdina dela, eta gero orai ere ikusiko da, ze emendakinak sartzen ditugun arekin, eta dena dela, gaurkoa osoko emendakina aurkesteak guke bastertu egin genuen, ze ez genune arrazorik ikusten, bakoitzak egiten du bere kalkulo politikoa eta bere erabakiak hartzen ditu, ikusi beharko da EAJ-ak mantentzen duen osoko emendakin bat, ordu batzu besterik ez dira falta, eta azken finean badirudin mai gainean dagoena mailan osoko emendakin horren ba mehatxuarekin edo horren atzean ingreso minimo vital deritzana dagoela. Bueno, uste dugu transferentzia hori lortu egin behar dela bere garaian, gainera bada ere PSOE-rekin gobernuarekin hartutako akordio bat, egia da momentu horretan etzala transferentzia osoa adostu egintzena, beste zerbait zela, baina eta orain transferentzia eskatzen ari dira, nolabait esateko Euskal Herria Bilduk ere legebiltzarrean aurkeztutako ekimen baten ondoren, ez? Transferentzia da eskatu behar dena, guri ondo irutze zaigu, lortzen balin badute, ba guztion onurarako izango da eta ondo ikusten dugun zerbait da. Baino, esaten dizudan bezala ikusi beharko da, ea mantentzen den edo ez osoko emendakin hori, ze, bueno, azken finean horrek esan nahi du atzerapen bat, edo gero ere erretiratu daiteken zerbait da, baino, eta bozketan ere ikusi beharko litzateke ze gertatzen da, baina, bueno, printzipioz, guk ez dugu bide hori hartu, ze ez genuen ikusten horretarako beharrik, eta, bueno, seguraski guke beste modu batetara jokatzen dugulako. RC-ek gaur goizean erabakiko du azkenean osoko zuzenketa jarri ala ez, RC-rekin badaukazue diputatuen kongresuan zuek lotura berezi bat, eta RC-ek aste honetan ezinbesteko baldintza gisa jarri du esate baterako ikusentzunezkoen legean Kataluniara babesteko neurriak. Ez duzu zuek premiarik ikusi euskararekin parekoa egiteko? Bai, esan bezala, noski bai ez, eta guk hasieratik ikusentzunezko lege hori dela eta hasieratik esan genuen guk ere erabat kontra ginela, gainera gero lege hori bueltatu beharko du kongresura eta inolaz ere aurrera atera nahi balin badu gobernuak lege hori, nahita nahi ez onartu beharko du Euskal Eragileen eskakizunak, gureak egin ditugu eskakizun hoiek, eta aldaketarik ezean, ez Euskal Herriko, ez da Galiziako edo eta Kataluniako indar soberanistak ez diote baietza emango ikusentzunezko lege horri. Era bat baztertzailea den lege bat delako, esan deu, baina bueno, egia da, bakoitzak bere posizioan dagola eta eskerrak gobernuan dagoen alderdi badela, Katalunian, eta abia puntu horretatik, eta beste hainbat gai ere bazitun joan den urtean hartutako erabaki edo akordioen nolabait bete ez izatea ere mai gainean jarritzula. Eta hori zela, benetazko hori, eta ja ikusentzunezko legea ere ez. Bueno, hor nik uste dut gobernuak hartu behar duela serio gertatzen ari dena, ze eskerra serio doala iruditzen zait, egia da badugula harreman sendo bat, eta egun hauetan kontaktua gaude, denbora guztian amaiketan dute beraien ejekutiba, azken erabakia hartzeko, gobernu honi ere
soeri batez ere asko gustatzen zaio azken mutur arte gauzak luzatzea eta azken minutuan jokatzeko oikura txarra, nire ustez, oikura txarro hori dauka, eta ikusiko dugu, baino nik uste eskerra bai, serio dala, eta ez dala mehatxu simple bat egiten ari dena baizik, eta benetan jokatzen ari dela. Eta ikusentzunezko lege bat, beharrezkoa den bezala, beharrezkoa da ona izatea. Honek ez da bakarrikan hizkuntzari lotutako arazoak, eta oso larria da, eta Espainiako gobernuak kontutan hartu beharko luken zerbait da, eta oso ondo iruditzen zaite RC-ek horrela planteatzea, guztion onurarako izango da, ja, behintzat, hori, arazo hori ekiditen bada, baina gila da, ikusentzunezko legeak, arazo asko ditula, batez ere, jatorriz planteamendu ekonomizista bat daukalako, eta ez kulturalki, eta ez sozialki, ez ditulako gauzak onartzen detxo, ekonomia sailetik egindako lege bada, eta nahi ez zait buruan sartzen, horrelako lege batek, horrelako garrantzia duen lege batek, ekonomia ikuspuntu hori bakarrik edukitzea bere horretan. Aurrekontuen negoziazio mailan presoen egoera, espetxe politika badago? Inoiz ez dugu sartu hori, aurrekontuen negoziazio mailan, ez genun sartu joan den urtean, eta aurten ere ez dugu sartu hori ez dago mai gainean. Aurreko astean Otegik Eibarren egin zituen adierazpen horiek zer esan handia eman dute, horrek eragin dizue negoziazioan, Espainiako gobernuaren jarrera nolabait uzkurtu da edo aldatu da adierazpen horiek entzun ondoren? Egia da presio batzuk egon direla, ze komunikabideak ikusi ditugu, nola saldatu diren eta nola erabili izan duten, edo erabili nahi izan duten gauza guzti hauek nola baitera gine izateko ere, baina ez da izan, gu jarraitzen dugu izketan, gobernuak izendatutako bitartekoekin. Aste honetan amaitu da bestalde, pentsioen erreformari zuzenketak aurkezteko epea, jubilazio adina atzeratzea bultzatzea, edo eta aurre jubilazioak penalizatzea, horiek iragartzen diren neurrietako batzuk, ze jarrera duzu horren aurrean, eta hori saihesteko moduri badago, edo ze irten bide ikusten duzu? Bai, badago, eta uste ere behartuta egongo dala, gobernu hau gauzak ondo egitera, ze Eskribak egin duen azken mugimenduak inolaz ere ez dira onargarriak. Aipatu dituzun bi gai hoiekin sartu ditugu emendakin gehienak gainera danak ez badira bat edo horrela kenduta RC-rekin batera sartu ditugu. Atzo aurkeztu genitula esango nuke, bai atzo guardian, epea bukatze hartzegoenean, eta guk esan dugu behin eta berriro, atzera pausorik inolaz ere ez dugula onartuko gai honetan, batez ere, bueno, justua delako, pensioak ezaindu behar den zerbait delako, eta gainera uste zor diegula hemengo pensionistei batez ere, ez? Azken urteotan borroka egin duten sektorerik balin badago herri honetan, estatu mailan esan nahi dut, borroka gehiena egin duen sektore hori euskal pensionistena izan da, zor diegu, eta zor diegu batez ere pensionista hauek egiten ari direna ez talako beraien mesedetarako, beraiek ja pensioak badituzte, datozen belaunaldietarako ari direlako lanean, eta uste hori eskertzekoa dela eta rekonozimendurik onena dela beraiek esandakoa aintzat hartzea. Argindarraren prezio mugatzeko bestalde Espainiako gobernuaren dekretuak ere jarri dute azkenotan izpidea, lehenengo argindar konpainien irabaziak mugatuz, gero aste hontan etorri da muga horiei salbuespenak jarriz, zen norabidetan iruditzen zaizu jokatu behar duela orain gobernuak? Bueno, nahi gustatuko litzaidakeena da men ez egitea, ez elektrikak esaten duenari, eta ikusten da badagoela horrelako presio hoiei pixka bat, menpekotasun hori ikusten da, eta horrelako mugimenduak egon daitezkela. Ez da bidezkoa pixka bat urratzen zaienean elektrikei irabazitako dirutza hoietan, eta pixka bat urratu egin zaie, ez da gehiago, horrelako txantaian eta horrelako jarreretan nolabai gaina indartuta sentitzea, ez? Ze indartuta sentitzen balin badira gero eta gehiago jarraituko dute, ez? Hemen gero gertatzen ari dena hainbat enpresetan ere argindarraren prezioa dela eta izugarrizko galerak beraiek sufritzen ari direla,
esaten ari dira ere, enpresa horiek, elektrikak utzi dezatela, pixka bat galdu dezatela, dauzkaten etekinekin, dauzkaten irabaziekin, eta guztiontzat ona izango dela, eta klabea hor dago. Baina gobernuak orain, zer gehiago egin dezake? Gobernuak gauza asko egin dezake. Printzipioz, eta lehendabizikoa eta importantena da, menpekotasun horretatik ateratzea ze. Ez da bakarrik izango elektrikan kontua, negua dator eta gasarekin ere izugarrizko arazoa eduki dezakegu eta izango dugu seguruena. Azkenean da kontzeptuala den zerbait eta oinarrizkoa den zerbait lotzen den gai bat, ez? Eta da hemen dagoen energiaren eta argindarraren eta energia basikoen estruktura edo egitura beraiek prezioak beraien markatzen dituztela. Hori da aldatu behar dena. Eta hori da aldatu behar dena, toki batzutan aldatu zuten, beste batzutan, beste mekanismo batzuk badituzte horrela hain bortizki ez egiteko, eta hemen da falta dena. Dana beraien esku dago. Beraiek markatzen dute dana, beraiek erabakitzen dute zein den prezioa, eta horretarako ez da behar argindarraren prezioa jartzea, baizik eta energia garestiena dagoen prezioarena, momentu honetan aplikatzen ari zaiguna gasaren prezioa da, topena hori dagoelako, eta hemendik aurrera datoz, neguan ikusiko dugu zer gertatzen den, baino perspektibak ez dira onak. Ari azkenengo astebete hontan izan diren goraberak tarteko, Espainiako gobernuko bikiden artean izan diren goraberak tarteko, momenturen batean legealdia ikusi duzu arriskuan? Ba, ezetz esango nuke, baino agian ez dakit, gauzak jaz nautelako izutzen izango da ez dakit. Badago kontu bat hor, eta nik uste eta ardura ere behar dela zenbait momentutan, eta egoera ere, egoerak markatzen duena. Gaur egun eta legegintzaldi honetan, PSOE eta Unidas Podemosen gobernua bertan bera geratzen bada, aurrean dagoena hauteskundeak dira. Orain dela urte bete, Ciudadanosen arriskua hortzegoen, baita aurrekontuetarako ere, aurten ja ez dago. Joan den urtean ekiditu nahi genuen zarbait ere, eta negoziaketetan ere, hortan saiatu ginean izan zen Ciudadanos, nola baiteko hazi horretatik ateratzea, eta lortu egin zen zarbait zen. Beraz, nik uste ondo atera zela, aurten ez dago, baino arrisku hori gobernua nolabait austeko arrisku hori egongo da hemen, eske ez dago ezer ziur, ez, momentu honetan eta ezertan gainera, baina bueno, kalkulo bat egiten balin baduzu ikuste duzu momentu honetan aurrekontuak ateratzea daudenean, Europatik funtsa horiek etorriko direnean, ez dula logikarik, ez dala, ez du zentzua undirik hori pentsatzea. Eta horren ondorioak ere baditugu zein, badakizkigu zein diren, ez? Haustura bat balin badago, beste hauteskunde batzutara behartuta egongo ginateke, eta arrisku handia dago, eskuina egoera horretan, gaina zatik eta horrek ekarriko luken guzti horretan jaun eta jabe izatea. Lan reformarena ez ezik beste gatazka iturri nagusia izan da Alberto Rodríguez Podemoseko diputatuaren akta kendu egin diola, kentzea erabaki zuela Meritxell Batet kongresuko presidenteak, auzitegi gorenak ala eskatuta zeharka, Rodríguezena nola segi duzu eta horrek ze ondorio uzten ditu aurrera begira? Ze aurrekari jartzen ditu? Bai, kezka hondiarekin, ze behartu etzun behartzen eta irakurtzen balin badia tribunalak egindako bi gutun hoiek hortan ez da esaten eskainoak kendu behar dionik, inolaz ere. Beraz, nik uste Meritxell Batet parlamentuko presidentak joan behartzun baino haratago joan dela, ezakite ze presioak izan dituen edo ze kezkak bultzatu duen hori egita, baina guretzako onartezina da eta ulertezina ere. Eta egia da, aurrekari bat sortzen duela, eta aurrekari arriskutsu bat, ze horrelako egoera injustu baten, erabaki injusto batek, hartzen balin badu eta jartzen balin bada, hautesleek emandako babesa horren gainetik, inolako arrazoirik gabez, ez dago inolako arrazoirik hori egin ahal izateko,
ba benetan aurrekaria oso kezkagarria da. Atzo jakinarazi zen erabakia da behintzat, bateragune auzia berriz ez epaitzea, behin-behinean konstituzionalak jakinarazi duena da, muina erabaki bitartean behintzat, ze balorazio egin duzu EH Bildutik honen inguruan? Bai, bueno, atzokoa da, oraindikan sententzia uste ez dela iritsi interesatuei, eta oraindikan balorazioa Euskal Herria Bilduk ere esan du, ez? Balorazio hori datorren astean egingo duela, ba pixka bat ja ikusten denean zertan den sententzia hori eta nolako ondorioak dituen. Printzipioz eta nik lehendabiziko impresioa izan da, bueno, gutxien eseten aldi honek, parentesi irekitzen den parentesi honek ez dakit zentzumen pixka bat jartzen duen egora honetan eskatutakoa zen, abokatuak horrela eskatu zuen. Dena dela, usteet oikutzen ari gala gehiegi normaltzat ez diren egoerak onartzea herri honetan, ez askotan gertatu zaigu. Eskandaluak sortzen dira gauza batzutan, interesa dagoenean eskandalua sortzeko, eta benetazko eskandalagarriak izan behar ziren gaiak benetan oso suabe pasatzen dira, eta hau hoietako bada. Bi aldiz kondena inorrentzat ezin da aplikatu eta bateragune kasukoei aplikatu nahi zaie bigarren aldiz kondena berbera. Ba, Mertxe Aizpurua, EH Bilduren kongresuko bozeramale, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei, eskerrik asko, mila esker. Segi ondo.